Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean Garra izanen dugu, bera Nafar gobernuko basozaina dugu eta berak balorazio bat egingo digu, nola dagoen Bidasoa eskualdeko basoak eta errekak nola dauden. Ondotikan sindikatuaren atalean, Nafarroako sindikatuko idazkari nagusia izanen da gurean, Patxiku Irisarri, eta berak batipat olioen sektorean dagoen arazoren inguruan solastuko zaigu, eta azkenik saioari amaiera emateko albaitaritzaren atala izanen dugu, eta gurekin Aritz Apariziok pixko bat esneko behiek beroari nola aurre egiten aldioten kontatuko digu. Nafar gobernuko mendizeinarekin gaude oraingoan, Garra da bera, eta Garra, badakigu ez, azkenean Nafarro oso zabala da, eta zu mendizein edo basozain bezala, aritzen zara lanean. Pixkoa jendeari gogoratzeko, Nafarroa bere zabaltasun honetan nola dago banaturi pixko bat, basozain aldetikan edo pixko bat zati desberdinak? Bai, Nafarro mailan gaude 11 demarkazion, eta hemengoa da Bidasoa egiten da, demarkazio bat. Hemen hartzen dugu gure eskualdea da Baztan, Malarreka eta Bortziri. Eta Zugarramurdi eta Ordaz. Eta gero badira bertxamar. Beste amar gehiago, bale. Demarkazio bakotxean gaude dozena bat 12-13 basozain tarte hortan. Eta hola funtzionatzen dugu, Nafarroko funtzionamentua bai. Eta zer esaten aldugu, Bidasoako eskualdea, baso aldetikan, oian aldetikan, aberatsa dugu edo? Bai, aberatsa bai. Nafarro oso aberatsa da. Bidasoan, Bidasoa goineko eko partia, badugu igual frondosa gehiena, Bagua eta Aritz eta portzentaje gehiena, eta Beiti sartuta gehiago, Gipuzko alderago, Malarrekan pino gehiago eta Bortzirietan goineken gehiago, ez? Baina, aberatsa da, argi dago, badakiztona aberastasuna hemen. Eta, urtero etekin ateratzen zaio baso horreri, ez? Bai, uhal bakotxak badu, Nafarroko gobernuak egiten du proiektu de ordenazion egiten dugune, eta proiektu horretan erten daku urtero zen markatu behar dugun. Markatu behar dugun, eta non markatu behar dugun, más o menos. Eta proiektu horretan, plan horren barnean dagoen testu horretan sartuten gara eta markatu egiten dugu. Horai, Baztanen markatu dugu bi mantxa eta horai berte bi mantxa markatu dugu. Aritz Amerikanoa eta Alertzia, hoi da tokatzen dena. Eta ez da aski bakarrik ateratzea, baizik eta etorkizunari begira ere landaketak egitea, ez? Eta urtero landaketak egiten dira ere. Bai, landaketa ere importantea da. Oiana behar da bete, edo naturalki edo artifizialki. Naturalki, bera bakarrik egiten bada, betetzen bada, estaltzen bada, orduen ja ez dugu ginen sartu beharrik. Batzuten hori gertatzen da, ipasatzen da, baina berte batuten ez da ipasatzen eta orduen artifizialki behar da. Zuek basoetaz gain ere, errekak eta ibaiak eta ere zuen ardura da, eta hor, nahiko saltxe ibili zen ez, arrantzarekin, batipat izokinaren arrantzarekin, aurten debekua da arrantza egiteko, eta ezagite zure ikuspegitik ze balorazio egiten duzu, aberatsagoa du orain ibaia edo nola doa? Bai, azkenean erabaki politikoa dire, guardaketa tekniko egiten dugu gure txostenak eta gure gauzek tokatzen direnak, eta azkenean gainetik hartzen dute erabaki hoi, izokinen afera dene badakigu azkeneko urtetan, ez dago ongi, badaie gero eta gutiagora, Beiti eta Beiti,
Eta, erabaki bat hartu zen, eta departamentutik, Nafarroko Gobernutik hartu zen, aurten debekatzea, arrantza izokine debekatzea. Badakit batzundako putada da, hola errata, zeren, gustokoa dute eta afizionioa dute, baina, bizintu nola da, ezin denen, ezin da. Eta aurten, erabaki hartu zen, printzipioz uste dugu azertu behit izan zela, aurten erreka, ibaia ez dago pasaren urtean bezala, ure desente gehiago lude, eta horren esker eta arrantza debeko izan zela, aurten bat dugu momentu honetan 50 inguru izokin nasan sartu direnak. Eta, orai dela urte bat, ez zen bat ere, deus ere. Orai 50 inguru hortan gabiltze. Orduan, ongi, konten. Bai, orduan faktore garrantzitsu bat izaten alda, orduan ura bera ez, ura gehiago izatekin ja... Bai, ura argi dago importantea dela, urik ez bada, ure arrasapal banima da, izokinek geldik egoten da, ure goratzen bada, bere prozesu naturalan hasten da eta goratzen da, izokina. Erran duten bezala, aurten, pasaren urtean, baina ure gehiago dago. Eta gero, arantzaliak azkeneko urtetan, etzen kupora jagatzen, kupoa izaten da 55 inguru hortan aldatzen da urte batean gixago, urte batuten gutixago, 55 inguru hortan, azkeneko 3 urtetan ez da kupora jagatu, 20 pikotan gelitu de, baina 3 urtetik gibelat, atzera eginez, bai jagatu zen kupora. Eta, horrek ere, horiek kendu behar direla, ez? Izokin gutiago izango zirela. Eta, gainontzeko izokineaz gain, gainontzeko errekan ibaian amurraiak eta arrantzatzen, arrantzaleak betetzen dituzte bere arauak, bere burokrazia egin behar duten lan horiek ongiten dituzte, edo arrantzaleak konten da bestela edo? Hau da, gauz guztiak bezala, bada jendeak gauzek arrazongi egiten dituenak, eta berte batzuk ez duenak ongiten. Generalean bai, jendeak respetatzen du, betetzen du, arrantzatzen alduena, arrantzatzen alduen kopurue, arrantzatzen alduen lekuen eta arrantzatzen alduen negurriek, eta jenean ongi. Hortako dugu kontrolatzeko hai, eta bada bate bertze edo bakarren bat gehiago, ez duen nahi betetzen. Baina, generalean ongi. Eta, basoak, errekak eta oianak eta badakigu naturan menpe daudela asko ez, eragin handia izaten duela naturak, eguraldiak, eta orain dela ez egia zen baden, pasatzen dira asteak segidan, kaskabarra gogor bat botazkunez, batipat, bortziritik hasita, arantza txalar, eta gero Zugarra Murdi aldera hartu zuen, eta horrek ere bere kalteak egin omen zituen basoetan ez? Bai, hor bastan libratu zen, suertez, baina, aipetutu zuen bezala, herri horiek bota zuen, kristona bota zuen. Eta Urdazubiko kasuen, Urdazubit, da bastan da, lo que pasa que dago hor muga Zugarra Murdikin, eta Urdazubi ere onduan, denak onduan dugu, azkar parajean, azkar mendian, pasaren urtean nintzen, ez hori dela 2 urte, landaketa bat, eremu desentiekin, 20 piko hektarea. Eta, kaskarabarra horrek, landarea, bazituen 50 zentimetro inguru hortan, dena xiatu zuen. Dena puskatu zituen, eta horrei, prinsipioz, landaketoi berri zin beharko da. Kaskarabarra horrek bota zuen moduen, denak usikin nuen mediotan, ze exagerazioa izan zen, beston kalteak izan ziren etxetan eta kotxetan, baina, landaketetan ere bai. Eta, prinsipioz horrei baloratzen nahi gara, urrengo urtean edo bertzean, berri zin beharko da bai. Izugarrizko beroak ari ditu egiten beste bazter batzuetan, hemen zorionez beroa ematen duen arren, askotan txapelak egin esnatzen gara eta freskura batean. Ez da zer nolako eragina izaten duen ere, bero izugarri horiek ere plantazionetan, arboletan, zaila da, ezin daiteke ureztatu plantazio handi horiek, sufritzen dute? Hemen bizi gara paraisuan. Ez, bero handi horiek, landaria txiki edenean, lehenbizko 2-4 urtetan, arbolak indartu arte, idortiago baldin bada, ur eskasi handi baldin bada, sufritzen du honit. Eta idortioi luzatzen bada,
landari hilta dena egiten alda. Uniken landari ez dago pres aguantatzeko pasaden urtean bota zituen temperaturaiek eta inbertze denbora eurikin gabe. Onten hilabete eurikin gabe, orduan, bueno, landarea gero ja adin bat duena, altura bat, diametro bat, ja urte batzuk batuenean, orduan ja aldatzen da. Baina txiki delaik, sufritzen da honit, eta, bueno, batzutan, aiagatzen da hiltzera eta dena. Bai, eta, bueno, ja pixko bat bukatzen joateko, uda partean egiten duzuen lana eta gainontzeko urtaroetan egiten duzuen antzeko izaten da, ez duzu aldaketa hundirik izaten zuen urteroko lan horietan, eta ezagik ze punturaino ere eragina izaten du, igual gobernu aldaketa izaten bada, edo ez, edo erabaki politikoiek ere. Bai, bueno, beti, urtean zehar, hilabete bakotxak edo sasoi bakotxak badu bere lan iteko modue edo bere beharra, ez? Horai gaude gauz batuten, hemendik 1000 hilabetetara gora bertze batean, hemendik 4 hilabetetara bertze batean. Bueno, horai tokatzen da arrantzaritikoa egitea, mendien aidire lan pila bat egiten landaketak neguko prestatzen, zierriak egiten, podak, horiek autoriek denak udalak aurkezten duzten proiektuak guk behartuko kontrolatu, gero zertifikatzeko. Eta gero, aitzinago hasiko gara egurlotekin, aitzinago hasiko gara zuen baimenakin. Sasoi bakotxak badu bere lana, hori da. Bai. Eta lehen esan dutena, gobernu aldaketak askotan zoia esperientzia duzu zuen ofizionetan. Zarra noa izan la? Danak bezala sartzen gara, eta, bueno, ezakit, ikusten duzu politikoki basoari begira edo erreketari begira, zer esan adula hartzen diren erabakiak. Erabaki politikoak direla eta askotan goikin dagoenak ikuspegi desberdinekin jokatzen dutela edo ez. Bai, argi dago, erabaki politikoak arrazi importante dire. Erabaki politikoa da dena, dena edo parte importante bat. Eta, bueno, orai nik ez dakit nor sartuko den, nor ez den sartuko, sartzen den persona edo taldea, sartuko da idea berrikin, eta gauz aitzineko gaurreko ginduenak segituko du, edo ez dakigu, bizik gara momentu beten, ez dakigune nor egongo den. Printzipioz iduri du maten du gauzeko la segituko dutela, ez dela Nafarroan mapa politikoa unitza aldatuko, baina tekniko berri sartuko dire, eta, bueno, bai, nabarituko dugu, hasieran nabaritzen da, egiten dire bilera batzuk eta hola, eta bai nabarituko dire aldaketa batzuk, nabarituko da, argi dago. Ongi garra, zuek jarraitu orain arte bezala lanean ez? Lan desente izaten duzue, lan garrantzitsua guretzat ere, guztiontzat egiten duzuen lana, eta eskerrik asko azalpen hauek emateagatik. Ugizan? Bale, zuei. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Sindikatuaren atalean gaude, eta gurekin Nafarroako N sindikatuko idazkari nagusia dugu, Patxiku Irisarri. Eta, bueno, Patxiku, gaurkoan, oioen sektorearen inguruan ez, solastuko gara pixka bat, eta badirudi, nahiko kezka dagoela sektorean ez, eritasun bat dela medio. Bai, hala da. Azkeneko 6 hilabetetan atera dira 2 kasu salmonelarenak, 2 ustietegi diferentetan, eta horrelako kasuetan egiten dena da, hor dauden olioak, kasu honetan arroltzak jartzen zituzten olioak, kasu horietan denak hil egin behar dira, ez? Zeren, eritasuna honek ere baldin badu, berezitasun bat da, behin sartuta, zuk ez badituzu hiltzen, hilabete bat baino lehenago oliorik gabe zaude, eta gainera horrek ekartzen duen arriskua zabaltzeko eta barrez. Orduan, hor arazori izan da, izan dugu bilera bat ere, ekoizle batzuk Nafarroako gobernukokin, eta Nafarroako gobernuak erran digu, orain dela 2 urte onartutako errege dekreto bat, hori martxan jarriko dutela, ez? Eta horrek eragin digu kezka pixkat. Bai. Eta, orduan orain dela 2 urte sortu zuten dekreto horrek, zer dio, zertan sortzen du kezka?
Bai, bueno, dekretu horrek horren aurrean ere baziren beste hainbat betekizun, baina horrek gehiore zehazten zuen nolabait zen modutan ere egin zen lana, ez? Bueno, aipatzen du izan behar duzula zuk ja zure albaiteru propioa, lehen igual deitzen zinean bateri edo besteri, eta, bueno, etortzen zen bat edo beste, baina momentu honetan bat izendatua izan behar duzu eta horrekin egin behar duzu lan, ez? Hori alde batetikan. Gero, bueno, gorotza zabaltzeko planak ere izan behar dituzu, hori ere hor dago, berritasuna dago formazioa ere eskatzen dutela, hemendik antzinera norbaitek oilo granja bat montatu nahi badu, formazioa ere eskatzen du. Eta, bueno, gero aipatu behar da, 150 oilo mino gutiago baldin badituzu, dekretu hau ez dela aplikatzen. Horiek konsideratzen dira ustiategi txikiak, eta orduan horietan ez da aplikatu behar, ez? Eta gero, bukatzeko eta importanteena da, dekretu horrek aipatzen du, 2 urtetik behin bederen nabe osoa hustu egin beharko dela, eta horrek ekartzen du sistema, beraiek deitzen dutena, dena barrura, dena kanpora hori aplikatzea, ez. Eta gure ustez hor dago arriskurik handiena. Bai, azkenean Nafarroa badakigu oso zabala dela, ez, oilo sektorea ere oso desberdina, ez, batzuk dira industriala direnak, beste batzuk landeremuan guztiapena egiten dutena kanpoan, eta beste batzuk ekologiako zigilu izan arren, beste kopuru oso handiekin ere lan egiten dutena. Orduan hor danari eragiten die, baina badakigu ez desberdin jokatzen dutela. Bueno, batez ere eragiten die txikiei. Zeren, bueno, txikiak, normalian norbanakoak, oiloekin ari delikan, horrek izaten ditu 2 edo 3 lote, ez? Adin desberdinatakoak, eta horrekin lortzen duzuna da, zuk egunero arrautzak izatea, eta egunero zuk zure bezeroari arrautzoiek banatzea, ez? Lehen aipatu dugu, 2 urtetik behin hustu egin behar baldin bada, horrek erran nahi du, sistema honetan lanin ari direnak, adin desberdinatako oiloekin ari direnak, ezinezkoa dutela horrela lan egitea, ez? Eta orduan guk ikusten dugu hor arrisku ikaragarria horrela lanin ari direnak baztertzeko eta ez egin ahal izatea beraien lana, ez? Hala eta guztiz, guk bai ikusten dugu dekretu horrek baditula hainbat atal, eta atal horietan badirela zirriketu batzuk nolabait horrelako lan bat ere egiteko eta orain arte horrela lanian ari direnak jarraitzeko, ez? Eta hori da pixkat mahai gainean jarri nahi genuena, aipatu dut hasieran bilera bat izan du dela Nafar gobernuarekin, orain beste bat eskatu dugu, horren inguruan solasteko eta gure ikuspuntua behin dekretu aztertuta zein den ikusteko, eta batez ere unek eragiten dio kanperoan eta ekologikoan lanian ari direnak, oiloak kanpoan edukitzen dituztenak, zeren besteak bai funtzionatzen dute dena barrura, dena kanpora, ez? Hasieran aipatu dut Nafarroan 2 kasu izan direla oiloak salmonelarekin eta hil dituztela. Eta kuriosoa da, zeren kasu batean bai ziren oiloak adin desberdinetakoak, baina bestean ez. Bestean ere funtzionatzen zuen dena barrura, dena kanpora. Orduan, gure ustez ez da sistemanen arazoa, baizik eta hor ere badaude beste faktore batzuk, ez? Eta hor dago baita txertoa ematen zaie, eta azkeneko txertoa ematen zaie oiloak guztietegira ekarri, baino egun batzuk lehenago, eta hor ikusten da toki batzutan azkeneko txerto hori ez diotela ematen, ez? Eta orduan, Nafarro gobernua eta ari dira aztertzen, txerto hori ematen altzaien arroltzak erruten ari diren bitartean,
olio batek 16 hilabete edo 20 hilabete pasatzen baldin baditu ustietegi batean, tartean ematea txertu hori, eta horrek ea ahalbidetzen duen horrelako irtenbide bat ere ematea ez. Eta horretarako bilduko gara Nafar gobernuarekin, batez ere granja edo ustiategi txikia hauek gure ustez funtseskoak dira herri txikietan. Olio sektorea gitz desberdina da, zuk erran duzu, badira granjak 6.000 oliokin, betziak 3.000ekin eta betziak 1.500 eta 3 datan, ez? Eta bakotxak bere negozio profil diferentea, txikila hau, bere txikitasunean ari direnak beti ere salmenta zuzenakin lanean, eta hori da pixkat egin nahi dugun defensa. Bai, eta pixko zaila dire ere, ez dakitu da partean gaude, badakigu administrazioa nola funtzionatzen duen, arazoa oso garrantzitsua da batipat, kanperotan da esplotazio txikiak dituzten abeltzain hauentzat, eta zuen nahi duzu pixo bat argizpi bat agertzea eta pixo bat lasaitasun bat eman guzti hau beri ez. Bai, hala da, datak zaila dira, baina hemen Nafarroan San Fermin ondotik mundu guztia oporretara joaten da, eta guk bilera eskatu genuen eta aipatu digute guk bildu nahi genuen jendearekin eta oporretan daudela, eta seguruenik hemen Nafarroan lan gehiago egiten da abuztuan, uztailean baino, eta gu prest gaude abuztuan ere joan, eta gauz batzuk kontu aipatu ditugu, kontu hauek mahai gainean jartzeko. Bai, eta bukatzeko aipamen txiki bat egingo dugu behar bada, gure eskualde honetan, zorionez ez, udaneiko pollita baduile ez, euri pixu egiten du, eguzki ateratzen du, eta genuen bildur hori behintzat gure zonaldean, ez da bete, Iruña aldea, Iruñetik behitzi izugarrizko beroak eta idurte ari du egiten, baina behintzat bazkak, bazka ongi ematen du ateriko dela eta alde horretatik lasai ez. Bai, alde horretatik ez du ezer ikustikorik gurutzatzen duzu Belatoko tunela hori eta gaua eta eguna bezalako eguraldia dago, Iruñean 34 grado eta hemen 24. Bazka badago, hori bai, batzutan nekez, zin lehortuz bazka, baina, egia da, orain dela hilabete batzuk hemen ere telebistan bertan aipatu genuen ez, zer nolako beldurra zen, martxoan eta hemen etzen euri funtsik ikusten ziren temperatura oso altuak izanen zirela, eta hori ikusten ari gara, Nafarroa osoan eta Nafarrotik kanpo ere zer nolako temperaturak diren, baina, xoko honetan, hortaz libratzen ari gara, eta zorionekoak gu. Hori da. Oso ongi patxiku, ikusiko dugu oioen afera nola joaten den, eta horrerago ere hitz egiteko modu izango dugu, gauzak nola dozen jakiteko. Eskerrik asko eta ordura arte. Eskerrik asko zuei. Albaitaritzaren atalean gaude eta gurekin Aritz aparizio teknikaria dugu. Esneko behien ikuilu batean gaude eta Aritz udan gaude, nahiz eta gure zonalde honetan eguraldia ez den hain beroa, izugarrizko beroak egiten ari ditu hortikan behiki, eta guretzako behar bada hain beroa ez baldin bada ere, esneko behientzat segidan sufritzen dutez, bero pixka batekin, eta halaxe da, zuek teknikari bezala, albaitaritzan lan egiten duzuenak, horretan saiatzen zarete, alik eta esneko behiak alik eta hobekien egotea, abeltzainak etekin gehiago atatzeko ez beraien aziendari. Hala da, ez, beroak sufriraz egiten di asko esneko behieri ez? Bai, hala da, momentuz beroa egiten ari du da hontan, zu diosuna, hemen baztan aldean, igual paliatuagoa da temperatura altu horiek, Riberarekin konparatuta, edo Iruña herri ingurakin konparatuta, baina baita hemen beroa nabaritzen ari da. Egia da, gero gauetan temperatura jaisten ari dela eta hori garrantzitsua da. Azkenean, nahiz eta egunen zehar bero asko egin, gauetan jaisten bada pixka bat, epeltzen bada temperatura, hobera emate ditugu bai gizakiok eta baita ere aziendak ez. Zu diosuna, guk igual ez dugu hainbesteko nabaritzen bero hori, baina aziendak lehenago nabaritzen du temperatura altu horiek. Gehien bat behiek daukate produkzioa altuak, daukate kriston metabolismoa
aktiboa eta hori, eta orduan temperatura nabaritzen dituzte gehiago. Temperaturaz aparte, baita ere daukagu zetasunaren kontua. Zetasun altuekin, temperatura berdina zetasun altuago batekin, ematen dira arazo gehiago, zeren izerdi eta hola ez duten beste egiten eta ez duten ongi regulatzen temperatura. Nabaritzen dena, gehien bat jaten dute gutxiago, deskansatzen dute okerrago, produzitzen dute gutxiago, gero baita ere izaten dituzte reproduktiboan arazoak, hanketan arazoa, gaizotasun gehiago izate dituzte, eta bai nabaritzen da temperatura altu horien arazoak. Bai, orduan garbi dagoena da, arazo horiei aurre egin behar zaiela, eta aurre egiteko modurik hoberena, prebentzioa da, eta prebenitzeko zuek badituzue edo merkatuan badire salgai erraminta desberdinak, eta oso eraginkorra den erraminta bat dugu beroari aurre egiteko ventiladoreak, ventilagailuak. Hoize da, abeltzainak ze herramientak edola ditu pixka bat temperatura horiek kontrolatzeko, beti esaten dugu, beti izan behar dutela ura hotza eta garbia eta sanua, baina igual udan ara eta gehiago, ura oso importantea da, ura freskoa izatea eta garbia, eta osasun garbia. Gero bestalde, bazka baita ere, saiatzen da ahalik eta freskoen egiten, bai aditibokin, edo bai maiz ara eta gehiago prestatzen bazka hori. Eta gero, instalazioak beti proiektatzerakoan, edo gaur egun gero eta gehiago, instalazio zaharrak direnak zituzten igual arazo hau temperaturekin, eta orain gero eta gehiago izaten dira kontutan, igual teilatu altuagoak egin, teilatuen maldak baita ere izaten dira asko kontutan, korronte naturalak sortarazteko airean eta hori, eta gero orain dauzkagun instalazio zaharrak edo dauzkagunak eginak moldatzeko pixka bat ventiladoren kontua, ezta? Eta, ventiladoren barruan dauzkagu aukera nitz, bai dauzkagu horizontalak, helikoptero eratakoak, dauzkagu vertikalak, jartzeko igual komedero lerroetan, baita ere dutxekin, urdutzekin, behia guztitzeko, eta hori dauzkagu aukera asko, eta da ikustea instalazio bakoitzean edo ikulu bakoitzean zer moldatzen zaio hobe, segun eta zer bilatzen ari du, askotan igual bilatzen dutena da, behiak pilatzen direla igual leku freskoago batetan, eta nahi ditugu behiak instalazio osotik mugitzeko, horrela baita ere kakak eta hori ez pilatzeko leku batetan, eta egoteko dena pixka bat homogeneo, horretarako ventiladoreak ongi etortzen dira, horrela sakabanatzen dira behiak ikulu guztitatik, eta orduan ikusi behar da instalazio bakoitzak zer beharrak dituen, eta horretara moldatu pixka bat dauzkagun aukera. Bai, teknologikoki aurrerakuntza handiak egin dira, azkeneko ezagita 10-15 urte hauetan merkatu asko mugitzen da, eta zindu konparatu beharko da orain dela 15 urteko ventiladore batzuk eta gaur egunean direnak, ez? Asko aldatu dira, bai diseinu aldetikan, tamainak, konsumo ere, begiratu bartzaio horreri ere, ongi da ventilatzea ezin da gustora gotea, baina azkenean sakelari behitu bartzaio ere, eta ez dakite alde hortatikan oreka bat bilatu behar da, ez? Bai, hoize da, ventiladoreak igual evoluzio gehiena izan dutena izan da efizientzia horren bila, ez? Ahalik eta aire gehiago mugitzea eta abiadura gehiago lortzea konsumo elektriko gutxiago batekin. Horretarako hobetu direna pila bat dira engranajeak, ventiladoren sistemak eta hola, eta hori efizientzia horren bila, ez? Gero baita ere soinu aldetik, bilatzen da ahalik eta soinu gutxien egitea, eta hori, azken finean, konsumo gutxikin, soinu gutxikin, lortzea aire nahikoa, behiak edo animaliak freskatzeko, bai. Bai, ezagit, ventiladore hauek martxan jartzeko orduan, guk etxean, neguan, berogailua termostatu batekin badugulikan, gu regulatzen dugu temperatura konkretu batetik bestera noiz martxan jarri, ventiladoren kasuan nola funtzionatzen du, ezagit, normalen ze temperaturakin jartzen dire martxan, programatzen dire, nola izaten da kontrola? Bai, barruntena da ipintzea minimo temperatura sonda bat. Temperatura sonda horrek egingo duna, programatuko dugu
ventiladoreen zentralita, pues, adibidez, 20 gradutik gora edo 22 gradutik gora, pues, jartzea martxan, ez? Hori da senzillona. Baita ere gomendatzen dugu askotan jartzea baita ere humedade sensore bat, zen esan dugunez, pues, humedade ezberdinekin, igual behiak jasatzen du temperatura arazoak, pues, 20 gradukin, humedade batekin, baina humedade handiagoa bada, igual ja 20 gradukin ja dago txarto, ez? Eta orduan, humedade hori. Eta azkenekotan baitare jartzen ari dugu anemometro bat, airea baitare kontrolatzeko, hori jartzen da teilatu gainean, eta hori gehien bat da, aire asko baldin badago, hobe da ventiladoreak igual geli egotea, gehien bat igual ez da aire hain beharrezkoa, zeren ja dago korronte aire bat naturala, eta bestalde igual korrontea egiten badu kontra ventiladorearekin, ventiladoren abiadurarekin, izorratu daiteke edo lan egin dezake efizientzia gutxiagoa eta gutxiagorekin eta hori kontutan izateko. Sensore guzti horiek juten dira zentralitara eta hor zentralitan jartzen diogu, ipintzen diogu, ze momentuan ze THI da indize bat kalkulatzen dena humedade eta temperaturarekin, eta ze THI-rekin nahi dugun ventiladorea hastea eta ze abiadurarekin eta hori. Guzti hori kontrolatzen da zentralitan automatikoki funtzionatzeko. Bai, eta orduan azkenean urtaroak ez duen beste inporta, gehiago da temperatura, ezetasunak eta haizeak, ez? Askotan gertatzen da, behar bada iraia urria batzuk ere, hemen haizea dagoelikan, bero sensazio handia izaten da ere, eta orduan ere, jartzen aldien martxan ere, ez? Ventiladore. Bai, hoize da, esan duguna, gu gizakiak nabaritzen dugunerako temperatura altu hori, behiak ja nabaritu du aurretikan, eta orduan askotan igual jartzen dira martxan, guk temperatura hori nabaritu baino lehen. Eta zu diosuna igual, inkluso neguan, interesatu daiteke noiz baiti martxan ipintzea, zen baita egiten duena da lehortu asko oheak. Lehortzen du asko giroa, eta orduan gehien bat ohe beroa edo orain rota bat horrarekin pasatzen dutenak, ohe hotza egite dutenak, laguntzen die asko, gero baitare lehortzeko produktuak erabiltzen dutena, edo zerrina edo beste produkturen bat, asko gutxiago egiten da konsumitu produktu horiek, zeren ohea lehorrago dago, ventiladoreak baitare lehortze dutelako asko esetasun hori. Bai, zenbait abeltzainek esango dute ez, beste gastu bat gehiago ez, baina ikuspegia kontrako behar du izan, pixu bat inbertsio bezala ez, badakigu beroak zen olako ondorio txarrak ekartzen dituen, azkenean da pausu bat atzera bi aurrera emateko ez, pixu bat prebentzio gisara. Bai, hori da, momentuan gastu bat da, ezin dugu esan, argi eta garbi, baina inbertsio bat bezala ikusi behar da, noski. Diote urte batekin, izan dezakezun arazokin temperatura altua horiek jaisten den produzioa, ez da bakarrik momentu horretan jaisten duzun produzioa. Gero berreskuratzeko zeneukan produzioa pasatzen dira aste edo hilabeteak. Orduan, bakarrik urte batetan, diote amortizatzen direla pasadan ventiladoren inbertsioa. Bai, argi indarra konsumitzen dute, ezagit joera geroz da gehiago da ikuiluetan teilatu luzeak izaten dituzte, eguzki plakak ere jartzea ikusten da geroz da maizago edo gutxi ikusten da? Ba, ikusten dira. Askotan gainera subentzioak sartzen dira plaka solar horiek jartzea, orain bertan ez dakit nola dagoen gai hori, baina bai, gero eta gehiago ikusten dira autokonsumo hori izateko zure eguzki, zure plaka solarrekin ordaindu ahal izateko. Bai. Ongi Aritz, beste behin ere eskarrak emanez, bai zuri eta bai abaitaritzari, gomendio hauek, azalpen hauek emateagatik, eta hori da, berrazien da gustora oten den, eta ziendari esker bertako produktuak bertan ditugun. Eskerrik asko. Baderki, eskerrik asko zuei. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emanez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.